Gautzela, Olaia ez da horrela. Larogeita, 3 kilo eta nahi burragoko barrila. Txapelketa moduan, izango dute. Ondoren, Garazi Antza, Errenteriko arrena sortzailea. Estu garrituta, Naval, Estolar, Zerri, Sondo Garazi, Adrián. Hala Zelsen. Loren, Garazi Antza, Berriro. Apa Garazi. Rocheloa, Udane. Vamos a lo Olaia. Lau minutu eta erdi. Ega, Konstituzionari bandarrak, zailago direla jasotzeko. Eta bai. Launa jasoak eman bizikoteria. Donero bai, eta bai, Sindatu moduan, erakustatzen modu dira, errekalde Adriarekin, hemen lau txapelketa moduan izango da.
Vamos allá. Venga, ahora sí. Vamos, ahora sí, venga. Chao, desarrollo, desarrollo, ahora sí, Yogi Nismeti Lani. Malva, terrible. Apa yang ini? Yes.
Tortxera, ari ere hori tartean. Marcha de la Amador. Arriba, urteta zoztu uste, ez nago. Ja, dagoeneko berreukilo barriak eta gasota dago. Ondo baina, hementxe da borrokan niri radioarekin. Hau pagari! Idio, apagari, Ah, no. Apagari, venga. Venga, lasai gari, Denbora bazeo, digo. Jo.
5 minutu eta bodo berriro. Tentang hasil ini dapat ini turun. Apa Miguel, oso, venga.
Demecila, Vania, Burger, Kachori. Borja Autzarela, Daniel Sergio Sergio, Álvarez. Il number one. Eta Marianeko antolatzen esan ditenez, hemendik lau urtean txapelketa moduan, hortxe, 83 kilo eta laren gramo balitu dena. Eta hortxe, argazkia egin. Eta hortxe duze, txabetu da. Hortxe da, Errendia jauna.
Hortxe da. Joki. Argazkerik gaina. Hortxe da. Hortxe du bere saria, bigarren 10 jasoaldirekin, Orriotarrak. Bigarren jarriko dio. Antolatzailearen